Well, everybody's heard about the bird. Bird, bird, bird. Bird's a winner. Well, a bird, bird, bird. Bird is a winner. Well, a bird, bird, bird. Well, a bird is a winner. Well, a bird, bird, bird. The bird's a winner. Well, a bird, bird, bird. Well, a bird is a winner. Well, a bird, bird. The bird's a winner. Well, a bird, bird, bird. The bird's a winner. Well, a bird, bird, bird. Well, a bird is a winner. Well, a bird, bird. Egunon Lasaie, egunon Euskal Herria, hemen gaude Lasaieko gosarietan. Egunon. Bueno, hementxe gaude, espero dana ondo entzungo dela, zeren gaur berritasunekin gatoz, badugu programa berri bat, eta espero du dana ondo funtzionatzen, egotea horretarako badakizue txat bat duzuela hemen edo hemen. Gaur txata asko erabiliko dugu, beraz, eskatuko dizuegu adi egoteko, eta eskatuko izkizuegu gauzatxo batzuk. Baina hasi aurretik, Lasaieko gosarietako ekipo aurkeztu behar dizuet. Hemen, nere alboan, entendimentuz jantzia, Txomin Elorza. Egunon, Txomin, zer moduz? Txomin, egunon. Ondo. Txomin, zer gozaldu dezu, a ber. Zer, betikoa. Oloa, ze gozaldu behar dela. Hemen, garai, tradizio... Bai, oiorik ez, baina tradizio mantendu behar dira. Nik Txomini gaur laguntzen olo esnea edaten ari naiz. Por cierto, Lasaieko gosarietako tazan. Baina, zitu behar deu, Txomin Elorza, entendimentuz jantzia, pipa hortzean duela, Eneko, egunon. Egunon. Bueno, ze gozaldu dezuzuk, Eneko? Bueno, ni gaur ere xoabe ju naiz. Arrautza pregitu, txuleta zatitxo bate bai, gero hor tortillatxo bat, bakaiu tortilla, nahi bakaiu tortilla asko gustatzen zait. Bai? Eta gero esne pixka bat, napolitanak, bueno, zerbait ligerito. Bueno, beraz, agian, zuko lentzero bezala, ez? Bartarratxian edan omen du, bueno, Amar Arroko zagia, ez? Hori... Ez. Edan, ez? Bino, jan bai, Jan bai. Atzotik anago gozaltzen. Eniko kiteu xagardoteiko gozari, ja. Eta hemen txe, ederre esan behar nuen, baina aurkeztu zeure burua, zuk zeren... Ni olentzeron lautzaia naiz. Azeri jauna, azeri, ezagit zer nahi zer egia esan. Dakat pixkat, hola, krisis de identidad. Nik olentzeron launa astua zala usten nun baino. Ez, aurten launtzaile gehiago ditut. Vale. Ni horietako bat. Vale. Nik untxia gozalduet. Ointxa, harrapatu eta, bai. Karo, izan ere basoan zaude, ezta? Hoi da, bai. Vale. Bueno, iristen ari zaizkigu mezuak, hementxe gure txatean baditugu, egunon Luis, Goreti, Jaione, jarri zuek ere, egunon, txatean, eta horrela ikusten dugu hor zaudetela, baina nahizue, sartu gara gure betiko sintoniarekin, baina gaur, da Gabonetako saio berezia, horregatik ere, dekorazio berezi hau jarri dugu, horregatik jarriko du musika, Gabonetako musika, Bai, behar da gaina. Hori da, hortxe, ja. Ja. Giroketa honekin... Morre krima. Hasi gaitezke gaurko saioarekin. Izan ere, gaurko saioa edukiz beteta karri dugu, gaurkoan, denetarik izango dugu hemen. Honi gauzatxo bat. Bai. Gauzatxo. Hola todos menos a uno. Pertsona bat izan nion nola agurtuko nuela, bai? Eta Aimar da, eta ja agurtuet. Bida, haupa Eneko. Oskarbitik ere ikusten ari, omen dira gure streama, beraz kaixo, Oskarbiko lagun guztiei, eta bueno, egunon guztioi. Txomin, pixka bat, sumario lana intzazu, eta kontatu diguzu, zer ikusiko dugun gaurkoan, edo zer izango dugun gaurko saio honetan. Bueno, badenetaik, ez dakit sumario edo restario den, baina gogo eta batekin hasiko eguraldia ere gaurkoan, Raulen eskutik, tatatadan. Importante, garrantzitsua oso. Gora Tradizio Raul. hori ere mantendu behar da. Kilo pilarekin zerikusia duen halako joko bat, bai? Bestelako bideo batzuk ere ikusiko ditugu. Eta tira, Gabonen inguruko hainbat, hausnarketa egiteko hainbat bideo. Eta lasterketa beti bezala,
hemen ere beti bota izan dugu lasterketaren bat, gaurkoan ere, eta gero amaieran, noski, alde batetik, Krisma eta jaiotza TikToken inguruko zea irabazleen inguruko informazioa, eta Saskiaren zozketa, ojo, ojo. Hauxe zozketatzen dugu. Saskiaren zozketa izango dugula, hortxe enekok dauka Saskia pixka bat, Txomin, zuk pantaila partekatzen dezun bitartean, zeren egon gara, ordu bete lehenago egon gara, gauzak egiten, eta hori ez dugu egin, Enekoren kamera jarriko dugu handian, eta Eneko erakutsi pixka bat, nola izango den Saskia, bale? Bitartean Txominek partekatuko. Nik galdera badakat, Ederrek esan dit galdetzeko. Ederrek ezin du parte hartu, baino azeriak parte hartu aldezak ez zozketan. Ez, gauza bat. Hitz egin dugu gure artean eta tokatzen bazaigu ez dugu hartuko, Da, zuentzako. Baina azeriak bai, ez da? Ez. Ni azeri bezala bai, ez da? A ber, Reneko, komentatu pixka bat, Txomin bitartean guazen egitera beste. Bueno, ohitura badaukagu gure ikastetxean, justo jaialdi egunean, vale? Guraso elkarteak saski bat edo zozketatzen duela. Bai, orduan, aurten ere, saskia zozketatuko dugu, barrukoa guretzako izango da, bai, baina saskia zuentzako izango da. Bai, eta denetari daka, urdaiazpikoa, hemen txikustez, gazta, piperrak, vale, botillatxo batzuk, turroia, txorixua, ez dakit, hemen bomboiak, bueno, euskal polboroiak, vale, Made in Sevilla, por cierto. Vale? Hor egiten baitira, euskal polboroiak Sevillan iten omen dira. Sevillakoak dira. Bai. Eta, bueno, pues hauxe da zozketatuko duguna. Gero programa amaieran denok izango duzu aukera, pues irabazteko. Hori da. Eta zer egin behar da irabazteko Saskia. Zer egin behar dezue Saskia irabazteko. Bueno, orain ez, gero, lasai esango dugu gero noiz, jarri beharko dezue, idatzi beharko dezue txatean Saskia. Hor ikusiko dezue txataren hasieran eder ja hasi dela jartzen Saskia, tokatu ere egin zaio, Saskia, gero Txominen jarri du, eta berari ere tokatu zaio. Hori proba zen, Orduan, badugu programatxo bat instalatuta, programatxo bat jarrita dugu, eta arek esango digu nork irabazten duen gaurko Saskia. Beraz, idatzi behar dezue Saskia txatean. Oraindik ez idatzi zeren azken minutuak hartuko ditu kontuan, eta Saskiaren zozketa amaieran egingo dugu. Ez du bali orain Saskia jartzeak eta hori, gero parte hartu nahi izatea. Eneko, galdetzen dute ea lasaien gauden. Ba, ni lasaien nago. Ni ikastetxean nago. Hori da, Eneko lasaien dago, eskolan dago, Saskia bezala ezin genuen etxera eraman, eta gaina Eneko Saskia etxea eraman ez geho, arriskua dago, Saskia bai, nere gozaria izan daiteke. Hori da, hasi da buka. Galdetzen du Enekok Noeliak ea ukelele bat ere egongo ote den Saskian. Felixen ukelelea. Hori da, porque Felixen ukelelea egongoa. Horratzean, ematen du dagoela gitarra ukelele bat, baina urdaiazpikoa da, ez? Bai, hoi da, urdaiazpikoa da. Vale, pues hortxe, bueno, hementxe agurrak eta gure txatean, baina aizue, erritmoa eman behar diogula honi, zer izango ziren gosariak Raulen eguraldiaren iragarpenarik gabe. Gainera, gogoeta esan lau ba. Gogoeta, lehenengo gogoeta. Esaien gaudeta. Lasaien beti hasi behar. Barkatu, eske, eukideun eguraldiarekin, ja, eguzkia ikusi eta emozionatu itegea, baina gogoeta, importantea da gogoeta, lasaien, eta Enekok gaurko gogoeta gidatuko du, beraz, ikus dezagun. Oraindik anez, Txomin. Oraindik anez. Bai, baina jarri, jun jartzen, ez da ikusten, Eneko. Ez dakit zer da ikusten dena eta zer ez. Dana dakat. Bueno, gogoetatxo batekin, ohitura daukagu ikastetxean beti goizetan gogoeta txiki batiteko, bai? Gabonetan gaude, eta normalean Gabonetan beti dana haunditasunez betetzen dugu, bai? Jartzen ditugu argiak, zuhaitza, juten baldimazea Donostitik horri bai ondoan, ikusten dituzu hor argi pila bat, pertsona bat globo batean jarri zuten eta egin zuen horrelako gauzatxo bat, bale? Baina gogoratu behar dugu, Gabonetan Jesus Haurtxoaren jaiotza ospatzen degula. Eta
haunditasun horretan, bera, estalpe txiki batean jaio zen, eta txikitasunetik egin zituen gabonak. Bai, gaurko bideoan, ikusiko dugu, ez dala gauza gehiegirik behar, bale, ondo pasatzeko eta gozatzeko. Bai, eta gabonak horixe beharko lukete izan, ez da? Gauza txikietatik eta detaile txikietatik ondo pasatzea eta gozatzea. Bale? Eta horixe da gaurko gogoeta. Ikusiko dugu bideoa, Eneko? Orain bai, eta bideotxoa ikusten dugu, txikitasunetik nola gauza hundiak ere egin daitez. Baina zuk eman behar diozu sarrera esan, aurrera bideoa. Aurrera bideoa. Aguari txiri txigua meri klima txirigui. Aguari txigua Feliz Navidad. Feliz Navidad. Feliz Navidad. Prospero año y felicidad. Aguari txiri txigua meri klima txirigui. Aguari txifami txinihami tximiho. Bueno, izugarria, Enekoren bideoa itxuin pixka bat txopin, zeren nik uste berriro ikusiko nuke, baina fijatzen pixkat ze ritmo daraman, porque ikusgarria da. Erritmoa da ikaragarria, danborra eta lata batekin. Ez, da Enekok esaten zuna, gauza gutxikin, ze gauza ederra egin daiteken. Eta gero Oxfordeko ingelesarekin. Hori da. Horrei liernikin ikasi zuen inglesa, Liernikin ikasi seguro. zuen. Bai. Muixu bat Lierniri. Barkatu, berriro ikusiko dugu, baina Bai. Txomin, Nightbot desmadratu da. Eta hasi da Ama. jendea baneatzen, eta Noeliari jarri dio usteko, bueno, Noelia, barkatu. Aidu botaimaz. Aidu botaimaz. Barkatu Noelia, baino zurekin aserretu da Nightbot. Nightbot da programa bat, ez dakit kendu dizkiot aukerak moderatzeko. Zozketarako bakarrik nahi genuen, baina... Gauza berriekin saiatzea kolakoak ekartze ditu. Bai, o sea, Noelia, guk ez Boterea dizkizugu probatu eta borratzen dena komentarioak, Noelia, no te estamos borrando, nosotros, o sea, es el programa este, ez dakit. Ez naiz ni. Aurreko batean nik izan nun olako zerbait. Ja. Ez naiz ni. Noizbait kontatuko dugu ederren anekdota hori. Jarriko dugu berriro bideoak, Venga, ba. nik uste... Erritmoa Mano, gortzen duna, urdaiazpiko pixka bat eman barko jo, ez? Hoixen. Venga, ba, hortxen doa. Aguari txiri txigua meri klima txirigui. Aguari txigua Feliz Navidad. Feliz Navidad. Feliz Navidad. Prospero año y felicidad. Aguari txiri txigua meri klima txirigui. Aguari txifami txinihami tximiho. Bueno, ba, hortxe bideoa, ederra eskerrik asko Eneko, txalo bero bat musikari honentzat, eta abisatu digute, saskirako, ja, urduri gaudedanak saskilarekin, eta abisatu digute oraintxe bertan, aurrek, umek ezin dutela eskolako kontutik idatzi txatean, zeren hor nunbait, pues badute hori moztuta. Orduan, gure gomendioa, aitatxo edo amatxoren mobiletik sartzea, ¿vale? Los pequeños no pueden escribir desde sus cuentas, entonces que entren desde el móvil de la aita o de la ama al esto, horrela sartuko dira heldu baten kontuarekin, ¿vale? Orain bai, Eneko, eguraldia. Eguraldia, orain bai. Ze eguraldi eukideu, azken bi aste hauetan ematen zula munduaren amaiera zetorrela. Bai. Arki guztigea. Hoi da, gogoti busi gara, baina orain, justo, oporrak datozenian, orain dugu eguraldi ona. Ze eguraldi izango dugu Gabonetan ordea? Ba, Raul gure meteorologoak, gure konfidantzazko meteorologoak esan digu, ze eguraldi izango dugu, beraz, nahi badezue jakin, planak baldin badituzue, noa baitea baldin bazoazte, ba jakin dezazuen, ze eguraldi izango degun. Txomin prestatu iragarpena, atzo bertan grabatu genuen, eta hortxe, itxun pixka bat. Bai, barka. Baina ez ala zuzenean. Ederrek emango dio sarrera Raulen eguraldiari. Bueno, zuzenean behasaindik,
Nola Raúl, behasatik. euraldianin. Behasaingo lasaie Donosti, ez dakit nondik. Bere. Aurrera, Raúl. Zuzenean. Nunbainetik, mundutik, Raúl. Egunon kuadrilla, hemen gaude berriz ere euraldia hitz egiteko. Gaur eguzki atera da, eta ni hemen aterkiarekin. Zer da, tio? Ba, aterkiak ere beste izen bat daukelako. Guardasola. Eta hortaz ari naiz ni, eguzkitik gordetzen. Gabona datoz, eta eguraldia nola izango den, ba ez dakit, prebizioa ikusi. Danetatik egingo du. Eguzkia, euria, mendietan elurra, ekaitza ere bai, jakizazue. Hala ere, seguro denbora daukazula naturaz gozatzeko, eta hemen Donostin, naturaz gozatzeko aukera handia daukazue. Itxaso daukazue, baina inguruan menditxo batzuk ere badituzue. Hor, Oriotik hasita, Kukuarri, Igeldo, Donostian bertan Urgul, Ulia, eta hemen atzean ditudan bi hoiek ere bai. Aukera izan ez gero, hortara joko jun. Asmatzen duenak zeintzuk diren, nere aterkia emango diot. Gabonak ondo ospatu, eta ondo segi, hurrengo arte. Bale. Txobin, jarri mesedez frame hori berriro, hor bi mendi horiek ikusten direnak, zeren Raulek esan du, asmatzen badezue ze mendi diren bi horiek aterkia emango dizue. Baina zeinen aterkia, bere edo nere? Zatu bere nere aterkia emango jot. Norena da aterkia. Aterki hori ez da Raulena, Ez, bere aterkia, orduan. Ondo esan da, hasiera. Rauleko triplia bota duta. Bai, kontua da Felixen aterkia dela. Osea, aterki hori Felix Felixena. orkabitzea da. Bai. Felixek ez aldu sombrilla erabiltzen. Horregatik, ez du erabiltzen aterki hau. Baina berea da, eta ez dakigu uzten digun oparitzen. Kontua da, asmatzen badezue, ze mendi diren atzeko bi hoiek, Lasaieko gosaria konprometitzen da, oporretatik bueltan, zuei aterki bat ematen. Edo astelenean, zuei aterki bat oparitzen. Bai, txindoki izango. Zer, behaseinen baldin badu, txindoki behintzat edo. Bai. Ez, hau dago, Lasaieko Txindoki eta murumendi, nik uste. Grabatuta, eta Nora Tamaiok esaten du, ametsa gaina eta txoritokieta. Ostras, bai, Oh! Pues Nora Tamayo. Nora Tamayok. Joe. Eman indio, Oain jakin behar deu, noren ama edo... Vallejo, hau da, Vallejo tarren ama. Bale, pues Vallejo tarrek atzelenean eraman dute aterki bat. Ez dakigu hau edo beste bat, nio opari aterki bat. Ja, lehenengo oparia banatu. Ya está, banatu dugu. Ya está. Joe. Zorionak. Nora, joe, azkar asmatu dute, Joder, bai. Nola ezagutzen dituzten, behasaingo mendik. Den Raúl, ederrek esan digu, Raúl behasainen daula. Nik uste txindoki eta murumendi, ziala. Txindoki eta murumendi, bai, oixe. Hoi izango da. Bueno, aurrera jarraituko deu, denborak aurrera doa eta oraindik kontu pila bat ditugu pendiente. Oraingoan Txomin, Gabon kantei buruz hitz egin behar dugu, ezta? Bueno, lehenik eta ben, nik behintzat hemen kilopillaren inguruko. Kilopilla. Gaur barkatuko diazu baino, gidoia daukat, eskerrak Txominek daraman kilopillaren kontua. Bueno, kilopilla, esaten ari ginen. Kilopilla, badakizue, eskolak antolatzen duen, urtero antolatzen duen, kanpaina solidarioa dela, beharra dutenei elikagaiak eta bestelakoak eramateko, ez bakarrik elikagaiak, pardelak eta bestelako kontuak, eta, sekulako elkartasuna egon dela eskolan, ezagit, eneko zuen irakasle gelan gorde dira elikagaiak, edo eraman dira horre onda pixka zentralita, eta pila bat, ez da? Hor LH-koak, DBH-koak. Ikaragarri pila, atzo HH-koak ere eraman genituen, eta dana kasetan ari gera sartzen, urrengo astean dena eraman alizateko. Bihar ez barka, astelenian ere, oaindikan ere, eramateko aukera dagoela. Hori da, gogoratu zuen ekarpen guztiak elikagaien bankura eramango direla, eramaten dira gainera Arantxa eta Felixen kotxeetan, jakin dezazuen ere. Eta gogoratu arrautzak ez sartzea.
bai, zen iritsi zaizkigu igual 3 dozena arrautz, bai, eta arrautzak kadukatu egiten dira. Hori, Eta iraunitzen da ezan. jana. epe luzeko, bale, elikagaia. Eta gainera, arrautzak garraiatzea tira, ez da Bi. kontu erresa. Bueno, orduan, jolas bat abian jarriko degula, kilo pilaren kontura. Pixka bat, el prezio justo ez dakit ikusten zenuten zuek, igual gurasoek ikusten zenuten zuen garaikoa da. Kontua da, asmatu behar dela, zenbat pixatzen duten hainbat gauzek. Horretarako Txominek badu prestatuta hor baskula bat, prezisio izugarria duen baskula bat, eta hor jungo gea ikusten, ea beraz, Txomin, zu ja prestatu, jun prestatzen, bai, komentatu. Zuzenekoa da, eta tira, kamera zerbait mugituko da, baina... Hori da, lasai. Txominen kamera nola gutian egiten jarriko dugu. Hainbat produktu ditugu pixatzeko. Hortxe ikusten duzue, baskula hori dago homologatuta, Baskula de precisión. Bai. Exacta, da, exacta. Orduan, Txomin, zer duzu hor? Pixka proba egiteko. Bai, bueno, lehenik eta behin. El peso exacto edo, bueno, mentxe lehena. Baina Makarra. paketean jarrite. Ea zeinek asmatzen. Zeinek asmatuko zenbat pixatzen duen kilo erdiko pakete honek? Bateak ez. Bueno, proba egiteko zan, ikusteko ere. Oain jarriko du. 2 gramo soberan. Joder, 2 gramo pari. Txomin. 2 gramo pari. Makarra horiek onak dira. Bueno, ikusten da, ez da, gutxi gora 500 bat, okao, plastikoak ere pixatuko. Bai? Vale. Berdina egingo deu, baina ez makarroi zea batekin baizik eta kasu honetan beste elikagai honekin. Agarrakin. Baina nun idatzi behar da. Oraindik ez, beraz, ikusi duzue sagarra, sagar bat, eta jarri behar dituzue bida, ja, Inigo hasi da. Inigo Goenagak jarri du, karo, esketua pixat, segundu batzutako atzerapenarekin ikusi ditugu komentarioak. Baina, jarri behar dezue, txatean, zenbat pixatzen duen, Txomin jarri kamaran, sagar horrek. Jarri behar dezue, zenbat pixatzen duen, sagar horrek. Zenbat uste dezue pixatzen duela sagar bat. Ja ikusten nahi nahiz jendea, bere etxean, sukaldera korrika sagar bat pixatzea. Hoixen. Gauzatxo bat, saria asmatzen duenarentzako, saritxo bat daukagu, goxoki batzu. Vale? Bueno, mira. Zenekin, mira, eneko ze jatorra. Ojo. Eneko lapurra baino jatorra. Zeini lapurtuko dizkiozu, goxokik. Bueno, hori nere kontua da. Bueno, hortxe, sagarra ikusten dugu, Txominen pantalla txikian jarri dut, hasi zaizkigu ja lehenengo erantzunak iristen. Lander Zabalak dio, 15. Por cierto, eneko, hau oso LH-koa da, Ikaslek jartzen dutela emaitza, baina ez dute jartzen zer. 15 gramoa. 15 kilo. Bai, hortxe, batzuk aidia, GR, G-arekin bakarrik ja badakigu gramoa dela. Vale, Landerrek, 15, Rubenek, 32, Norak 200, Helenak 320, Inigo Goenagak 154, 330, 140, bueno, pila bat ikusten ditugu, bueno, uste dut, Vamos con la furgo, zein ote da, vamos con la furgo. Vamos con la furgo. Bai? Vamos. Bai, la furgonetan dijoan norbait. Bueno, beraz, pres gaude? Baina hemen, emaitza justua behar da, Bai. Txomin, oraindik ez. Lago txokiak ederrentzako dira. Exacta jartzen du hor, bueno, tensioa maksimoa da momentu honetan. Aitor Lópezek jarri du 188 gramo. Nere besoan ere tensioa. Bueno, ez dakit Aitor izanuan. Aitor López baldin bada guke dakikuna, oin astiarran bizi da eta zahar eta asko daki. Baina gutxi jate ditu. Baina nire gelako guraso bat ere Aitor López da. Vale, orduan ezakik guzea Aitor López den. Vale. Aizeak esate 182, bueno, eneko eder, redoble mesedez. Eta sagarraren pixua, Txomin. Nik alderantzez ikusten dut, hasik ez zuek esan. 158 ustez. 159. Emeretzi oen bai. 1, 5, 8, 9. Hortxe. Inork ez du jarri,
Eta Ez, baino gertuko maitzik, gertuena hor lehenengoa Inigo... Inigo Pérez Etxebeste. Inigo Pérez Etxebeste, una Unda berrogeita hamar. ona. Bueno, pues Inigo Pérez gogoratu Anderrengana jun, eta nik goxoki batzuk emango dizkiot Anderri zuri emateko. Inigo Vale. Pérez. Karo, jakin behar deu, eske, karo, guraso guztien izenak ez ditugu, ezagutzen, eta... Hori da. Inigo Sagarraren Pérez Raulen dentsitatea semea handitzen da. da. Abai! Ere, Pilota bai. pikoko sagarra. Baino bigarrena izen, karo, aman, izena izango. Bai. Nere gelan ere ikasle bat zeon, Inigo Pérez. Inigo, zorionak irabazi dituzu goxoki batzuk. Txomin, urrengo Objektua edo. objektua edo pixatuko dugun kontua. Elikagaia, bueno, a ber, Oh, garai hauetan, sagarrak Oh. ondo noski egunerota hartzen baldin badia, edo baina bestelako kutixi hauek ere, garai hontako produktu badira. Ferrero Halako bonboi Rocher. batek, bueno, tira, nik ez nuen zea egin bihar, baina, hoi da, bonboi batek, zenbat pixatzeu, halako bonboi batek. Vale. Gutxi hitz egin da Ferrero Rocherren anuntzioari buruz, Hori bai izaten zela gabonetako klasiko bat, loteriarekin batera. Bestetik ikusi hortengo ba. Beraz, Ez dakit eneko du. zuk zenbat esango zenuke? Bonboi horrek zenbat pixatzen duela? Ez que nik esaten baldin ba, ni badaki zema pixatzen duen. Zuk Asko badakizu? jandituzu, ala. Bai. Zu ez Nik zea jaten bat, beten ego. bakoitzean badaki zenbat igotzen dudan pixua. Kuriosoa da, hain pixu gutxi izan da horrek eta zenbat igotzen den norbera, hoiek jaten. Iten dute hor nolabaiteko efektu espansibo bat edo. Bai. Bida, txominek Benkasi jartzen du gogo hor, eta egin dezakegu. Honek zenbat pixatu, eta zenbat gramo emate dizkizu zeuri, eta honek zenbat. Hori da, hortxe. Bueno, hementxe ari zaizkigu jartzen, 55, 25, 8, 40, 40, 13, 13, 13, 25, 25, Baten batek etxean ditu, gorko 36ko asko daude. Ni Bai. uste, hoiek, Bainon, hauek, Ez dakite. ezakizuena da, txominek erosten duela segurazki marka txuria. Orduan ez eta du- zatitxo bat janin diola. Claro. Ez da amigo. marka txuria. Ala, txomin, pues ya está. O sea, Honegatik ordainduko igute, zehose, ez? Bai, Ferrari bai. Rocher. Nola izango da txuria, hoi marroia izan da. Hoi da. o sea, bueno, jai honek esaten du 16 gramo, eta bueno, hementxe denetarik dugu, beraz, txomin uste dut, pixatu dezakegula. A Redoble, ber, A ver. amairu. Amairu. Amairu, bai, ez da? Amairu, amabi. Bai, Luis Leone Amairu, jarri du Luis amairu. León. Luis Leonek jarri du amairu? Luis León, Bueno, bai, itxoin, bai, itxoin. bai. Hortxe, amairu. Eta Txomin, Lukenek ere jarri du. Amairu. Ah! Luis Etxean, León eta Luken. Baina, irabazlea beti lehen da bizikoa izaten da, ez? Lukeni ere gozokiren bat, emango Bai, emango jogu. Gaina merezi du, merezi du. Bueno, beraz, Luis León, badakigu Luis Leonen alabari emango dizkiogu Ez, goxoki bai, batzuk. nola egingo deun. Bai, harreran, bai Inigo Perezen izenean eta bai Luis Leonen izenean goxokiak utziko ditugu, bale? Orduan pasa zaitezte harreratik astelenean eta hortxe izango dituzu. Por cierto, harreratik pasatzen bazeate, pausa publicitaria, horrelako sudadera Hori txuri da, ederrak erosi halko dituzuela. Gaina, sudadera patrocinada por Tomates El Gorriaga. Bai, Eta KH7, ere, ez? Bai, Garria jan ondoren, Angelako arki da. tomateak etzuko. nik HH-ko irakasle bezala gomendatzen dizuet, HH-en baldin badituzue seme alabak, hau erostea, txuria, Ose, bueno, hau da onena, eta eskolara eraman honekin, Igual, gomendioak izan behar du bat baino gehiago erostea. hori da, Bai, erosi. hori da. Baspa. Lavadora sekadora baldin badakazue, birekin nahiko. Ez badezue lavadora sekadora, eguraldi hauekin eta, pues, lau edo bost erosi, bale? Azkenean merkeak dira, eta, bueno, txuriak polit-polita. Hoxe, Vamos con la furgok jarri du, berak ere irabazi duela. Ez dakit. a ver. A ver, vamos Nik con la beste foto. teknikari Bai, bat amairu dut ere. gramo. Vamos con la furgoren izenean egongo dira goxoki batzuk karreran. Vale, pues vamos con la furgo ere utziko dugu, vale? Eta neri ere komentatzen diate Inigo Goenagak,
sagarraren zean, pixuari dagokionez, 154 gramo jarria zuela. Gertuago. Bueno, txat hau gordeta geratzen da, gero Bai. egingo dugu pixkat, ni jartzen hori naiz. Zan Inigo? Goenaga. Vale. Igual, Bai, erresena bai, balkoiti gozoki batzuk bota eta ya está. Ez, bakoitzak porque hartu covidan itzala. asuntokin eneko, osea, eder ezin Ja. geak egin ahastu. Ei. Beraz, hortxe. Agortzen Bueno, ari dira antzeko pasa azkar esaten du lukenek sudadera hauengatik, beraz, hori. Ay, que me lo quitan de la mano. Hori da. Txomin, urrengo kontua zein da? Bueno, hurrengo kontua... Barre eta kale. Hoixen. Aia ez dago objektu gehiago pixatzeko. Ez, zenbat, nik ja besua, tia, neka indadakat. Urrengoa da, zenbat pixatzen duen nere hileak. Hori da, a ber, Hori jarri da hemen, urrengoa. jarri beltxatean. Jarri Urrengoa, eta 0-0 utzi. barre eta kale. Hoixen. Hale, Eder, esplikatu pixka bat zer den barre eta kale. A ber, egu berritan opari berrik eta emozioa eta pilatzen dira, eta orduan prestatu egu bideo bat, ikusteko kontuz ibili behar dela, ez, egu berritan, bai? Eta nahi izan dugu egin, si te ríes pierdes, olako zea bat, orduan, bideoa jarriko dugu, eta parra egiten duen bakoitzak, eman behar digu guri gozoki bat, astelen, Oh. bai? Horregatik da, barre eta kale, bai? Si te Vale. ríes pierdes. Orduan. Beraz, izango dugu bideoa hemen albo batean, eta gure aurpegiak ikusiko dituzu hor, orduan. Ez, esaten beraiek etxetak. Baina guk ere jolastuko deu, guk ere jolastuko deu. Zein uste dezue izango dela lehenengoa barre egiten, jarri txatean. Bitartean, Eneko. Txomin, Eneko eta Eder, Ni eskatuko zior. dizuet, hau egiten dugunean, kamarari gerturatzeko, zeren gure aurpegiak txikian ikusiko dira, eta horrela, hobeto apreziatzen da nork egiten duen barre lehenengo. Serio, jarri ez da. Txomin, prest duzunean bideoa, Ederrek sarrera emango dio. Bueno, hortxe, barre eta kale. Ez? Egon, Ya está. Txomin, Ah, pantaila claro. osoa jarri, Txomin, Bai, barka. hortxe. Aurrera! Zuekin barre eta kale. Egoian barreta. Gero kamarari gerturatu artea, Ojo! Hori lasoiko txudadera berriak egin, Hau ere. Otu zopari berriekin.
Ui, ama. Oh, it's not a bike. Horra maierak horrek esaten du, a It's bike not a eta bike. it's not a bike. Bueno, uste dut, eneko edo ni izan garela eparri indeunak lehenengo, hemen Luisek Ba. esateu, bueno, Nei Luisek komuntzulotik erori da noi gustatu zait. Eta bozina joduna ere mundiala da, Bai, Hori da, vamos con la furgoren semia. hoi da. Vamos con la furgo que esan du, nor den. Da, Malen Pérez da. Malen, goxoki batzuk zure izenean. Vale. Bonik, goxokiak utziko ditu, como vamos con la furgo, Horrela jarriko ditu, zen bestela erotu ingo naiz. Hoi da, Malen, esan behar dezu zehala, vamos con la furgo. Hoi da. Guain eskola guztia jundadilla, Claro. esan, somos vamos Ni con la jugo furgo, naiz. cadena goxokiak. Hombre, mente, Idoia Gandiagak esaten digu kaixo, zer moduz? Eta Javier Rodríguezek esaten du eneko izan dela, beraz. Ez genuen zalantzarik, Eneko Bai. izango zala. Esan- Nei gauza hauek asko gustatzen zaizki. Esan beharra dago, eder egon dela bideo prestatzen, eta pixka bat aukeratzen bideo egokienak edo esan dezagun, porque batzuk Beste bertsio bat bazeon nahi gehiago gustatzen zitzaidan, baina ez dakit zergatik. Zantziaten, ez. Eskerrak noiz behinka, zentzuz ere jokatzen badakigula. Bestela. Hori da, zentsura apur bat ere izan dugu gaurkoan, eta hori da. Hori da. Bueno, eta aurrera jarritu behar dugu, izan ere ja, ia laurden gutxi ditugu, eta saskiaren zozketa Ez, ikar hasi. dugu. Amar gutxitan, edo, Zer dator orain, Txomin? Zure gogo eta dator, gabon kanten ingurun. Hoixen, Gabon pare bat kanten gogoeta badituzu. Bai, pare bat kontu, nik bakarrik zalantza bat. Badakizuen niri gustatzen zaidala pizarrak erabiltzea, eta orain gabonetan, ari gara pixka bat gabon kantekin, Eneko, zein da zure gabon kanta gustokoena? Neri dindandon gustatzen zait asko. Dindandon, zuri eder, Baina badago bat ikaragarri gustatzen zaidana alaken. alaken. Eskerrik asko, Eneko pentsatzen nun, etzen idala jarraituko jokoa, eta urduri jartzen egin zen. Alaken, Gabon kantak misteriotsuak askotan izaten direla, ez dakigu oso ondo nondik datozen da nora doazen, bereziki alakenekin, zer esan nahi du alakenek, ze mezu dago kanta horretan, gure pizarrarekin gaur saiatuko gara hori argitzen. Alaken, a la pícula tumpaire, responde la pícula tumpa. Horreaino, nik uste dana bastante argi geratzen dela, ez? Bai, Hori argi eta garbi dago. bai. Argi eta garbi dago, zalantzarik badezue. Nabaria da. Azulaika abildua lasaidonostia.com. Bai. Dizue. Zer esan nahi duen, alaken a la pícula tumpaire, responde la pícula tumpa, baina, karo, oain dator dilema. Jesus, Maria, Mhm. Jainkoa zen. La Santa Trinidad. Hau da, hemen dakau, batetikan, Bagite esetzi, hauin. eta irutasun santua izan daiteke, ez dakit. Zeren, karo, Jesus zen Maria, Jesus Maria eta Maria zen Jainkoa. Igual Jesus Mari. Jesus Bai. Mari. Jesus Maria, claro, orduan Jesus izango Maria Arrieta. Igual. Jesus Mari Jainkoa zen, ez? Baina beste zalantza bat, zer esaten du, Jainkoa edo jaioa? Nor jaio zen? Jesus jaio zen edo Maria jaio zen? Oye, Mhm. izugarria. Biak jaio zian, bestela... Ez zian izango. Hemen dago Iker Jimenezek argitu beharreko misterio bat. Eta gero, Gabon kantak, olentzero buru handia entendimentuz jantzia, aktualizatu egin behar dira pixka bat, Horre, badakizue, gauza batzuk ja gaur egun, aktualizatu behar direla Gabon kantak, eta hori da ikusiko deguna orain, aur batzuek, eskean, nola aktualizatu zuten, Gabon kanta bat edo Gabon dantza bat zeren, Eneko Eder Txomin, zuen etxetara joan izan dira Gabon eskean, ikasleak? Bai, askotan, gainera. Nire etxera ez dira sartzen.
Bai, jo, atia jo, eta gauza da, batzutan ez nautela aurkitzen, baina... Claro. Eta ze pasatzen da, askotan, gerturatzen zaizkizula hortxe taldetxo bat, eta hasten dira hor, ator, nik gauza bat esango izuet, jun behar badezu etxez etxe, gogoaekin jun, eta urten ere maskariarekin, baina bereziki gogoekin jun, ez kantatu betiko kantak, edo behintzat eman pixkat, ez dakit beste estilo bat, eta ideiak emateko, hementxe jarriko dizuegu, eredu bat, uste dut hau dela, zarautzen, grabatutako bideo bat, eta ikusi artista hauek nola egiten duten, hortxe Txominek presaka, eta ikusi artista hauek nola abestu eta dantzatzen duten. Eman playari, Txomin. Arrainori, zubide aurreko erreketan, batarratxeko amaiketan. Aguinaldo, beste kalean San Fernando, eguzki bibiua, gauaren gauerdia, etorri zan mundura, gizonaren trazia. Jesus, Maria eta Jose, Gabon gauala eta biharregu berria, etxeko Andre maitia, txampon bat edo bi. Salto eta brinko, mendian barrena, Jesus adoratzera, alden azkarrena. Jesus adoratzera, alden azkarrena. Bueno, txaloero bat, Bai, izugarria. Hortxe gizon batek esateu onna, eta nik uste gizon horrek representatze gaitula, gauden guztiak. Ba hori nire gogoeta, pixkat improvisazioa, improvisazioa baino gehiago sartu behar dela. Eta izue, formato hau ikusita horrela, etorri zait burura TikTok, ez dakit hori datorren orain, Txomin. Ba, bueno, oain lehenik eta behintzea, beste bideo bat edo omentzegon. Hori ez deu egingo, hori esan nizuen, Perfecto. Nire sekzioa zela eskusoinu bat, indeitekela luzatu o txikitu. Osondo, lasterketa ere badugu, ez dakit oain lasterketa edo... Bai, egia da. Bai. Bueno, lasterketa jarriko dugu hortaz, bai, komentatu iguzu, porque lasterketetan, bakizue, gabonetako, gosariekin hasi ginenean, pixkat, hasi ginen, lasterketak, kanika lasterketak, baina, karo, hor, bakizue, publikoak eskatzen du gehiago, eta hor bilatu behar genuen zerbait berria, eta ederrek bilatu du genero bat, YouTubeko bideoen artean, bakizue, daudela unboxing, ez dakit zertan, baina hau da genero berri bat, derritzei guzu pixka genero honen inguruan. Carrera de botargas. Da, genero... Daude pila bat, osea, ni ez da, olakoak bilatzeko jartzeko YouTubeen, carreras graciosas, olako funny races, ez da zer, eta batean, carrera de botargas, eta ez izango te da hau, eta zoragarria. Batzuk igual ezin dira ikusi, hor, azten dira borrokan, eta hola, baina, aukeratzen egon baina zoragarria. Berez, hauek daude ere horraztuta, ez da? Bai, hau ere indegu un kontzientziudo estudio, eta... Bueno, eta hasi aurretik, hor muñekito pila bat ikusiko dira, ea nork irabaziko duen. Eta horiek dia botargak, se supone, ez? Ez da, Mexiko inguruan edo. Mexikon da, bai. Atzekalean ikusiko ez dute salida, pues, ordun, horko pertsonai bat edo aukeratu behar duzu, eta ea irabazten. Zeinek irabaziko duen, ez? Hori da. Vale, Txomin, jarri dezakezu hori da, frame hori jartzen dezu, eta egiten ditugu guk ere gure apustuak. Horko hori da? Bai, más o menos. Vale, a ver, zuek ere jarri txatean zein uste dezuen izango dela irabazlea, a ver. Ametxak hau, arrano marroia. Ez dakit bestia zer den. Pues arrano beltza. Bai, beste arrano txuri bat badago. Gizona, hora azeria, lehen goizeko azeria ezote dago horatzea. Behi bat ere badago. Bai. Ustez, errinozeronte suhiltzaile bat. Zer gehiago? Danetarik. Pumaren bat ere badago. Piskat horre esio gota ezak eta berbesteren bat ikusten den. Audioa utziko dugu, ez, beraien audioa. Bai, puma, koiotia, urdinezkoi ez dakit zer den.
satorre erraldoi bat. Superheroi bat. Superheroiak izango dira. Bueno, bideo hau dago grabatuta 1986an gutxi gora bera, Bai, hoi da. Justo ni jaio nintzen urtean. Hori da, Ikusiko aldeu bideoa. Marco Serrano Bai, esaten du bai, urdinak irabaziko dula. Ea zeinek irabazten dun? Marko, A ber, ba. hori da. Hiru, Olenak dio arranoa. ez dago esan, baino, tira, lasterketa obstakulo desberdinetatik edo Ah, bai, egin bai. badute, eta kontua da ber nor den lehena, bai? Lehena. Bestalde iristen. Hor, Nola, norak jarri du hirugarrenak irabaziko dula. Irabazi lehenengoak irabaziko du, hirugarrenak ez. Osa, hirugarrenak podium bai, baino, a ber, osea, Karo, hirugarrena nondik hasita gainea kontatzen. Hoi da. claro. Bueno, carrera de botargas. Ea ze obstakulo topatzen dituzten bidean. Venga, Venga, gozatu. ba. Ainoak dio Hasi, Puma. ba. Puma, irabaziko duela. Hortxen. Ari bat edo bado, hortxen Puma. Hortxen hausen, begian sartu balit zartu zaio. Bado aurrera. Beia hortxen. Gaur Opa, bila. beia. Ui, ama. Ara burua galdu Galdu horre. ere. Bai, zaldi horrek burua galdu du. Zera da, kaballo loko. Hau ere. Eta hemen txe, Hernaniko errugbi taldea, El Puma se Hortxe peló. badoaz. Bai, iskimatetik pasadala ba. Bueno, ematen du honek irabaziko dula, ez? Hortxen zuhiltzailea. Zuiltzaia, errinozeroa, bai. Ama. Ara, Beia hortxe jarraiteu. beia gaizki, Kaxkabin falta da karrera ondan, Kaxkabin. Ah, baino salto egin du. Alo, hemen txakurra, anda. Eta Nor hortxe. tirazi du? Arrano marroiak. Arrano marroiak. Bi arrano. Gero Puma eta gero arrano zuria hirugarren. Hortxen irabazle. Hortxe ditugu. Bueno, Pollo podiuma deitzen da. gaina, Hoi da. Eh, Kasik. Karrera hau, zaila ere bada, Bai. Esaten dute ingenieritzak zailak izaten direla karreretan, baina nik uste ingenieritza bat baino zailagoa dela karrera hau. Bai, errugu Izan taldean, daiteke. ez dut ulertzen zer egiten duten hor. Oztopo. Hoixen. Oztopo, ez? Baina imaginatzen Bai. dezue olako lasterketa bat kaskabilekin parte hartzen. Hau, lasai jaietan ja, koronavirusa eta ja, jaietan desagertu da, egin dezakegu olako bat. Bai mesedez, Carrera karrera de de botargas. Lasai style. Nik igel jantzia badakat. Ni igel ez jantzita jun naiteke Zuek- aizu. Zuek ere parte hartuko zenukete lasaieko karrera de botargas batean, eta parte hartuko bazenuten ze jantzirekin. Nik Juan Bautistaren jantziarekin parte hartuko luke. Hoxe, baino kuadro eta guzti junbartzea, Hola, bai. Zuek zerekin. Ni nire izena jarriko nuke, nire konkursante. Hoi da, Eneko, esplikatu hori pixka bat, zure inauteritako jantzi expresa. Holaxe zure izena hemen jarri eta zertazoaz eta konkursantez. Eta gustatzen ez zaio nahi inauterik edo, badaka traje bat oso erresa dana. Bueno. Merkea gainera. Olentzer hori etzaio gustatzen eneko zure jantzioi. Izatu esetz. Olentzero gaboneta bakarrik agertzea. Olentzerok dio ezetz, eta konkursantek egon dira, Bai. gure txapelketetan. Oraingoan asmatu dut txomin. Bai, hori da. Jada, sariak ez atzian dagoen zozketa horren saria, baizik eta jaiotza eta TikTokeko, bai, irabazleik eta aipatu behar ditugu. Bueno, nik daukat hemen zerrena, orduan, lehen da bizi, 1000 esker parte hartu duzuen guztioi. Eta gero, bozkatzeko eta egondan sites hori edo sites horretan eta, eske bozkaketa pila bat egon dira. Bale? Orduan, hortxego ibili gara, pixka bat hartzen eta kontatzen, eta, bueno, kontatu egiten dugu programak, hori ere egia da. Eskerrak. Eskerrak, zuzenean eta. Eta, bueno, lehen da bizi, 1000 esker bozkatzeagatik eta egin dezuten esfortzuakin, bai jaiotzak egiten, krismak egiten, TikTokak sortzen, bale? Zen hor denon lana dago.
eskolan egiten den Gabon txartelen saridunak, azkar batean irakurriko ditut, HH bosten Lukas Cueva eta Nai Aranalde, LH baten Naroa Irigarai eta Oiane Vicente, LH bin Naiara Plaza eta Naia León, LH irun Jon Olaizola eta Ane Uribe, LH laun Irati Olazabal eta Ander Guerrero, LH bosten June Benedicto, Ane Arenillas, LH zein Leire Gorostiza, Natalia González, DBH bat bin Janire Perezek, irabazi du, DBH iru lau Sofia Davilak eta Nerea Sánchezek, eta batxillergoan Raquel Irizarrek. Bueno, txalo bero bat. Gabon txartelen irabazle guztiak. Zerrenda LH-ko gaizkaren despatxoaren ondoan dago ipinita, vale? Eta jarriko gara zuekin harremanetan, bueno, gu ez guraso elkartea jartzen da, vale? Eta sariak eta ditugunean abisatuko dugu. Bestalde, Gabonetako jaiotzetan, bai? Bueno, hortxe dakazute irudia, Txominek irudia jarri du, bai? Bai, hor ikusten nahi da. Eta hau da, jaiotzetan edo irabazlea, bale? Jon Olaizolak. Esan beharra dago gainera eneko, jaiotza honek meritu asko duela, zeren egindu naizeakin, egin hauetan, hor mantendu da, ondarra, muitu gabe. Eta, bueno, hortxe ikusten duzue, Jon Olaizolak, LH iruko Jon Olaizolak irazi du. Baina, hortaz gain beste batzuk ere saria badaukate. Eta hau guraso elkartea ere jarriko da zuekin harremanetan. Direla Maialen González, Mark Agote eta Zoe Padierna. Zorionak guztiei. Hau jaiotzetan. Lan ederrak, uste dut, zaitezen ikus daitezkela eta benetan sartuta ikusi zen ederrak dira. Bai, izugarrizko lana dago eginda, bale? Eta azkenik TikToketan, bai? TikToketan gero ikusiko dugu zein den irabazlea, baina hortxe daude Sara, Luka, Maiagote, hoiek dira irabazi dutenak, eta bigarren postu batean Maximo Kobakitze. Bale? DBH-koa uste dala. Hori da, DBH laukoa, bai. Bueno, irabazlea Sara, Luka eta Maiagote, eta, bueno, TikTok bat egin dute, 15 segundutakoa da, eta nik uste merezi duela ikustea. Eman playari. A ber, segundutxo bat, a ber, handian jartzeko. Jak, ederki Txomin. Hau da, TikTok irabazlea. Bueno, txalo bero bat. Hortxe TikTok txapelketan, esan beharra dugu guk ere TikTok bat egin nahi genuela, baina gero bizitzaren gauzak ez dugu TikTokik egin, baina hori. Igual urren urterako guk ere egingo dugu TikTok bat, ekipo. Igual urtarrien hasita, abendurako garrantzako. Denbora baldin bakau, bakizu, tik-tak, tik-tak. Hori da. Egia, gauzatxo bat, egia da, zerrenda zenbatek hemen idatzi dit, zerrendak azkar edo irakurri ditugula, lasai, igual Gabonetako saiz horretan igual jartzea ere konbeni zaigu, bentsat jendeak ere. Edo bestela bideo atzea botata. Hoi da, eta hogeita bostaliz ikusi. Dago aukera, YouTubeen dago aukera ikusteko motelago. Azkarrago edo motelago, beraz, gure gomendioa da, gosariak bukatzen direnean jartzea abiadura erdian. Bai. Azkar puten garen ez, tira. Eta bi orduko saio bat izango dezue. Abiadura erdian jarri ez gero, pelikula bat zela. Agian. Hori da. Bueno, eta nik uste ja, Laizter, Saskiaren zozketarako pres gaude, o nola, Txomin? Berez hori gedaukagu. Zeu, urduritasun. Ni urduri nao, porque... Metxe dago, Hori da, a ber, eneko, erakutsi pixkat berriro, Saskia. Vale. Amaikak puntun, Saskia, txak. Bueno, hemen txedaukago... Errapatu dut, Txomin. Pixua badauka, honek. Vale, bueno, hemen ikusten da, ukelele bat baino urdai azpikokua, vale? Ez da gozo afinatua, zoi tokatzen zaizu afinatzia. Vale? Hemen botila, turroiak, eta atzekaldean,
kosta egiten zai buelta ematea, baina hor daude polboroiak, piperra, gazta, txoixua, bale? Eta Saskia, euskal eneko polboroia, importante, geratzen dela euskal hemen. polboroia oso kuriosoa da, zen euskal polboroia eta hemen jartzen du Sevillan inda daudela. Hoi da, Ojo, beraz, hor badugu misterio bat argitzeko. Zer egin behar da Saskiaren zozketan parte hartzeko? Hau da, orain galdera mundu guztiak egiten duna. Esan dizuegu, egon behar zarete txatean idazteko moduan, Jaionek abisatu digu aurren kontutik egiten bada ezin dela idatzi, orduan aitatxo eta amatxoren mobiletik sartu zaitezte edo tabletetik, eta hor aukera izango dezuet txatean idazteko. Zergatik? Zeren sistema bat dugu, zeinak hartzen dituen hitz bat idatzi duen jende guztia, zerrenda bat egiten du, eta berak egiten du zozketa. Nightbot deitzen da bot bat, eta hori, bai Luken, sartu dugu Lasai Donostiako kontuan, bot bat. Ez dizugu ezer esan, urduri jarriko zinen. bai. Baina gero kenduko dugu, Bot hori, botatzeko, bota egiten gaituzu. Hori, eman dizkiogu eskumenak eskolako kontuetara sartzeko, e-mailak... Egun hauetan, Facebooken eta zerbait arraroa ikusten badezu, ez dakit. Bueno, ez dugu esango beto. Zerbait arraroa ikusten badezu, bot hau izan dara. Vale, utziko ditugu 2 minutu, zeren erresa da egin behar dezuena. Idatzi behar dezue. Hori da, Jon Alonsok ja jarri du. Saskia, letra txikiz. Tenéis que poner Saskia en minúscula. Saskia, bakarrik Saskia. Eta hori da, Eneko. Eta con ese. Saskia S-rekin. No, Saskia, claro, ja batzuk Saskia, no. Saskia, S-A-S. Itxoin, jarriko dut hemen. Itxoin, nik idatziko etxatean, jendeak Ander Saskea. Ez hori trampa da, bakibuz, hoi da, bera nahi duztea saria. Ikusteko jendean nola da. Z-rekin jarri badezue, si habéis puesto con Z, poned con S, 2 S, Saskia. 2 S de San Sebastián. Hori da. Bueno, orain bai. Ikuste ditut irakasle batzuk hor Saskia jartzen, guzergatik ezin dugu irakasle. Bueno, Eder, ja hau hitz egin dugu. Ez, ni sartu naiz. Ez zait tokatuko, ez zait inoiz tokatzen, 3 urten eraganetik dara. Bueno, jakin Ederri tokatzen bazaio berriro ingo deula. Baina zergatik, eta beste irakasle bati tokatzen bazaio bai. Jode. Baina seme alabekin dago. Bakizu zein bardan. Beida, Aitor Lopezi tokatzen zaio, eta niri ezin zait tokatu, no? Pues ez da justoa. Pentsatuko dezue hau dela pixkat teatrillo. Pentsatuko dezue hau dela pixkat teatrillo. Ez da teatrillo. Ez da teatrillo. Eder, serio ari da. Benetan, osea, daramatazte guztia gontu horrekin. Bai. Baina jakizu sartu da nahola, zozketan. Bai, hombre, ez genuen gutxiago espero, Eder, zugatik. Eder. Baina tokatzen mazait elkarroan atzeko izango da, lagun artean. Zenbat Saski daude? Zenbat? Hori, jende pila dago. Ama. Eta pertsona bat idatzi ezake 35.000 aldiz. Bai, baina bakarrikan hartuko du bere izena. Bakarra, ez? Hoi da. Bai. Hemen, ez dut esango izenik, baina badao pertsona bat igual 25 aldiz idatzi duela. Saskia hitza. A ber, López, behin idazteakin nahikoa dala. Ez que, da López astigarragakoa, Idatzi dulen auka astigarraga. Ja horrela dago, Maria Etzeita 20 aldiz edo eman diola. Claro, hemen. Mariak ere semeak ditu eskolan, ez? Bai. Vale. Bai. Erabiltzaileak hartzen ditu kontuan. Ez da nolait komentarioa, ez da hori, baizik eta erabiltzailea hartzen du. Jarri badezue hasieran Saskia, barkatuko diazu, baina eske lehenengo aldia dago egiten duguna. Jarri behar dezue Saskia orain, Volver a poner todo Saskia. Eragutxiko izuen nola egiten, vale? Berriro Saskia, venga. Berriro azkena, mesedez, berriro jarri Saskia. Ander, bestela. A lo que no vale, hay que poner otra vez Saskia, venga, jarri Saskia txatean. Zer, nireak entzeko edo?
Ez, barkatu eske, eman diot orain justo, eta jartzen zidan, hogei pertsona aukeran. Eta, hombre, pues ez. Mariak dio 25 semetxo dituela. Bai. A ver, Chico, bai. María da como el monitor de Colonia, cuida de sus polluelos. Bestela, Ander, Vale, erabiltzaile guztien artean ere. Bai, hori, azkenen eman diot active users, baina nortako idatzi behar dute. Orduan, Saskia jartzen badezu ere aukera izango dezu. Baina jarri Saskia, biesekin, Horre, gabon musika pixkat emango jo. Programan ikasiko deguna da Saskia bieserekin idazten dala. Hori da. 57 parte hartzaile oraingoz, 58 parte hartzaile. Txatean 80 daude. Aimar Estreme, zenbat aldiz idatzi behar dezu. Bazpada. Igual Anderrek esatu, bai berriro idatzi mesedez, pues bueno, denbora guztian idazten da. Bai. Aimar, ez daude aukera aldi gehiagotan jartzeagatik. Hori da. Hor, por cierto, Txomin, esan behar genuen, arpide dunen artean bakarrik egiteko zozketa, baina hori hor nunbait YouTuberen politikan kontra dijua, ez da, Txomin? Hori, irudi. Halako, zebestela jendia arpidetzeko nolabait inzentiboa izan daiteke, eta hori ere ez dugu nahi. Arpidetu zaitezte, baina... Arpidetu zaitezte, etorri, bueno, zuek ez etorri, bueno, bai, etorri. Ate irekien egunera ezagutzen badezuen norbait, aur badakan aurren urtean eskolan hasi behar duna. Urtarrilak 14, berriro, gogoratu. Urtarrilaren 14ean ate irekien jardunaldi izango degula eskolan, beraz, etorri. 62 erabiltzaile jartzen du hemen, utziko ditugu beste 2 segundu... 2 segundu? 2 segundu, esan nahi dut, simbolikuki. Aimar idatzi da. Bueno, Aimar, ja, bale, idatzi badezu eia Saskia, mesedez, ez idatzi olaia ikusten dugu gelditzen dela, eta egin dezakegu zozketa, bestela hemen bihar arte. Idatzi du, berriz ere. Zeinak? Eder Pikazak. Hoi ba, zein izango te. Baneatuko zaitut, Aizu, Ander, jo, Eske... Bai, eta Aimarrek beste 2. Aimar, Extreme. Aimar, ez zaizut orgatuko, Vale, nahikoa deu, Aimar, gelditu. Eta Javier Rodríguezek ez dakitzen bat bider. Bueno, 74, nik uste ja... Venga, baditugu hemen gehiago gehitzen nahi dira, bale, hau bastante geldirik dago ja. Zenbat ditugu, Ander, zenbat ditugu hortxe. Arpide, ikusle daude 82. Eta zozketan... Igual guztiek ez dutez. Bai, ez ondo dago. Venga, Roli, temango diogu? Roli da... Baina inbarko dugu... Baina, Ander, partekatu pantalla, ez? Ze batzuk ez gira gehiagi fidatzen. Bueno, ez porque justo partekatzen badendik pantalla deskonfiguratzen da dena, sentitzen dut, hemen badago... Ez, baina txatean azalduko da. Ni fidatzen naiz, ni badakit, nahi tokatzen bazait, esango dezula, Eder. Baina txatean Txatean jartzen dula. Vale. Azaltzen da, si os toca la cesta lo pone en el chat, porque esto lo hace un robot. Hau da, robot batek egiten du. Un robo. Arrazoi. Vale, venga, redoble. Eta 2021ko Saskia izango da, norentzat izango da... Badoa! Marco Serrano! Baina estatuko da, Hor, baina nik hemen dakat Marco Serrano. Marco Serrano has won... Oraintxe agertu da, Marco Serrano has won the giveaway. Saria da giveaway, bai. Bueno... Saskia eraman nuela. Zer esango deu, lagunok? Zorionak, Marco. Guraso elkartean egongo da. Beraz, astelenean ere, pasa zaitez harreratik, bai? Eta antxe izango duzu Saskiaz. Hortxe duzu, Marco, tokatu zaizun, Saskia. Saski ederra. Bueno, ba hori dala.
Nik, Zora, Ander, esaten gauza zaizu bat, naskia. egon geha, aste guztia diskutitzen ea nik alnun parte hartu edo ez, eta batekin ez zitzaidala tokatuko, orduan, ez da egit horren beste rollo, ez zaite inoiz No, tokatzen. Katu ere, rollo asko dakazu. Bai. Guk ez daukau. Baina, Rollo azurea da. Zoriona, Marko. Marko, zorionak. Asko postak Olentzero, beira, pospozik dago. Hoi da. Olentzero, beira, dantza eta gana, jarria. Rollo honean amaitzeko ere badegu ba, amaierako zera. Ah, por cierto, Zerbait. egia da. Ni Baina prestatu Gabon nahi- kanten bat egin barko dugu, ez? Hori. Gabon kantaren bat ere egin barko dugu. Hori da. Karo, kontua da, Gabon kantak esan dugu, aktualizatu behar direla, eguneratu behar direla, eta hemen lasaieko gosarietatik, alegin horretan aritu gara, eta berritu dugu Gabon kanta bat, eta horrekin, Gabon kanta horrekin, agur esango dizuegu. Moixen. Gero lede bintzat. Zerbait gehiago esateko, lagunok? Gabon Honekin kanta ere bagoaz, botarren. moztuko deu. Honekin bagoaz, azkar bukatu da. Programa. Bai, izugarri azkar. Pues bastante ondo, bastante ondo. Oso ondo. Bai, oso bai. ondo. Bueno, lagunok, musu handi bat, egu berrion guztioi, ospatu ditzagun Gabonak aldan moduan, neurri Me, txikin zume edo ospatu. Eta zaindu, Edo- zaindu. baina no, Zaindu zaitezte. zaindu zaitezte zuek eta zuen ingurukoak. Hoixe. Ta oain aurten ez dugu esango, ez dakitzen bat arpide duenekin lasaie jaietan ingo dugu, ez dugu nahi, lasaie jaietan nahi dugu zuzenean egin eta zuekin eta ospatu elkarrekin. Borge hau ja hasiera polita ezat eta jarraitzeu polita izate eta Bai. divertigarria, Bada. baina nahi dugu elkarrekin egon. Hori da. Ederrek nahi du, ospakizunea junta ea saskia tokatu da gionde. Horixe nahi du. Ederrek nahi du eskola. Ez, baina ospatu egia da. elkarrekin. Egia da, gu hemen oso pozik Ja, gaude bai, gosarietan, baina gure ilusioa zan hau egitea zuzenean edo zuekin egotea eskolan, eta pues, ezinezko izan da, oraingoz, espero ezagun ja, urrengoan egin beharrez izatea. Baina gosariak ez badira, lasai, beste kontutxoren bat aterako dugu. Seguro baietz. Bueno, lagunok, musu bat, Gabon kanta, Gozta, egu berri hon. al loro. Gozatu, Zorionak, zaindu. egu berri hon. Ta urte Zaindu berri hon. etxekoa. Berrion. Hortxe, a ber, Gozatu. Txomin, eman playari, ikusiko zaigu, dantza egin dezakegu. Edo abestu.
ikusi duzu bezalai horietan atzaia, atzain txiki, atzain handi, atzain mundu leuna. Aldate, aldate, la tumba, responde la película tumba, Jesús María,